indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna, besteak beste erreparaziorako baliatu gure dugu. Aurkeztera natorren nik sinisten dizut irakurgarri kolektibo honek horixe dauko helburu, erreparazioa. Zenbat aldiz entzun behar izan dugu eta entzuten jarraiketan dugu, ez dela horrenbesterako izan, erasua handitzen dabiltzena, ez dela izen emakumea izatiarren, zerbait engoguela geure, babai, horrenbesterakoa izen da, ez gabi erasua handitzen, noski emakume izateagatik gertatu jakula, eta klaro ez dugula provoka, gertatu jakune. Izen be, emakumeen aurkako indarkeria horrek normalizatu eta isilerazi ohi die. Ez die aintzat hartuek izen, eta gertatu ez balira moduen jardunarazi dozkue. Are gehiago, isilerazi gomendatu, eta agindu jaku sarra. Emuten dau, gure hitzek, gure kontakizunek, gure gorputzek, balixo gutxia daukiela jendartiantzat. Sí, ha llegado el momento de que nos crean, de poner el foco en las estructuras políticas, judiciales y mediáticas que posibilitan la violencia estructural contra las mujeres. Sí, ha llegado el momento de dar credibilidad al relato de las distintas violencias que sufrimos las mujeres en el día a día, por ser mujeres, gordas, racializadas, con diversidad funcional, precarias, lesbianas, viejas. Gaur, ozen esango dugu gertatu jakuna, oholtzartuko daue gure ahotsek eta gorputzek. Toketan jakun protagonismoa hartuko du. Izen behar, erreparazioa eta justizia lortzeko bidien, lehen urratsa izen beharko litzate gertatutakoak zalantzan ez jartzia, sinistia, finean aitortzia. Aipatu, iniziatiba hau antolatzen Arrasateko emakume txokoa, bertako irakurketa feministen gunia, eta Arrasateko mugimendu feministetako kideok jardun dugula. Muralgileek be, gonbidapena luzatzen dotzue, zeuek be, eskuen bidez artelanian parte hartu deizue. Ozen esan dugu, hermana, yo sí te creo, nik sinizketan dotzu, eta punto.